buruarekin pentsatu egiten dugu, eta bihotzarekin sentitu. Eta bien arteko talkak behartu egiten gaitu justizia sozialean sinesten. Disidentzia aldarrikatzen. Borondatearekin mundu hobeago bat egin daitekeela sinesten. ¿Quieres decir que aquí algunos han antepuesto sus intereses personales a los generales? ¡Noski! Pues como en todas partes, ¿no te jode? Unos pocos se benefician del sufrimiento de muchos. Las cárceles se llenan de ideales. Ni txapunaz, izorratakue, eta inoten aike. Eta odino gogoan deku, dauzto sekule ez dutela astuko, gure zemie, etxetik eroa benen gabako. Bere urte bete bezperan izan zen. 21 urte egin zituen Bilamonien. Eta berak esaten den moduen sekule astu ezin dagoen egun izango da. Eta gogoan dekoaz, baita ere, etzien egon zien denporan, polizia batek esasku zen esaldi bat. Son buenos chicos, pero igual se han equivocado. Egi bat esaben, baina gezu borobio bat ere. Buenos chicos ez jatorrak, jatorrenak, onenak, kristonak die. Eta horregaitik eraman zuten. Bera eta bere lagun guztiak. Berak esaten dozku askotan, zergaitik nagoen beni, zergaitik nagoen kartzelan. Gaztiek zarielako, amets egiten dozuelako, eta amets hori lortzeko lanien zabizielako. Eta lan horretan jarretzen dabe, eta hastion gertatuia gauza bat oso berezilata, esan egotzuet. Zer, inoten ametsetariko basan, kimuat, aiziat de taldea. Eta bere nahiak eta jarraitzen dabia proiektu horrekin, sekula baino indartsuagoa. Eta aste honetan neska batek dituzuen, esan ezia udalekuetarako monitorerik bihar dabien. Da, bueno, bai, bihar dauz. Baina guk kobra barik egin dugu, bueno, parkatu, igual beste momentuan dituko. Ikusi dizuen zelako gazteria dekun omen solidarioak, herrikoak, eta etorkizune lanien dabizenako. Musu handi bana inau eta inauten lagun guztientza. Aldizuz kurtu eta guztu saiespean, bihotza somatzen dut eguzki eskean. Berriz minan. Gazte izate, utza ez alda, delitu bihurtu kasi. Kalera urten, orduko gura, gaituzte isilarazi. Kartzelan sartu eta lanean, jarraitzea galerazi. Baina badugu proiektu handi bat, badugu nondik ikasi. Gaur egun minez eta ilusioz egiten dugu garrasi. Bizi duguna ezin dalako hitzekin adierazi. Legealdi honetan. Adierazi behar dut, eskubide zibil eta politikoetan emandako atzerapena izugarria dela.
imagina ezina. Adituek diotenez, mundu mailan, bigarren munduko gerra osteko denboretan gaude. Eta bi galdera sortzen zaizkit hau entzun nuen momentuan. Bata, nola gerta daiteke hau, eta bigarrena, ze demontre egiten ari gara. Beste gogoeta bat, eskubide zibil eta politikoetan urraketa etengabe ematen da. Oro har, mundu zabalean zehar. Justifikaziorik gabeko gerrak. Herrien blokeo ekonomikoak, kolonizazioak, eta produktuen eta aberastasunaren ustiapena. Buru jabetza ukatzea, eta abar luze bat. Eta bereziki hemen, Euskal Herrian, komunikabideak itxi, irratiak, egunkariak, pentsamendu librari zigorrak, elkartzeari debekua, baiketak, atxiloketak, inkomunikazioak. Eta horrela, luze eta luze. Eta noraino heldu zaigu? Baldu zaigu, hitzari eta hitz egiteari trabak, oztopoak, akusazioak, imputazioa jartzeraino, eta baita ere, kasu askotan, delitu izate mailaraino. Hitz egitea eta hitza bera. Eta gainera, guzti hau, eta gehien larritzen hauena, da, inolako lotxari gabe, askatasunaren eta demokraziaren izenean. Nik honi, evoluzioaren involuzioa esaten diot. Eta bitartean non gaude, gogora ekarri nahi ditut hemen, Martin Niemöller, pastore lusitano alemanarrak, 1996ko aste santu baten zarmo baten esan zituen hitzak. Cuando los nazis vinieron a llevarse a los comunistas, guardé silencio, porque yo no era comunista. Cuando encarcelaron a los socialdemócratas, guardé silencio, porque yo no era socialdemócrata. Cuando vinieron a buscar a los sindicalistas, no protesté, porque yo no era sindicalista. Cuando vinieron a buscar a los judíos, no protesté, porque yo no era judío. Cuando vinieron a buscarme, no había nadie que pudiera protestar. Eta azkenik, atzo, gaur eta biharko gogorkerien aurka, euskaldunok beti izan dugun gogortasuna adierazi nahi dut.